Alfonso kargi dauka, guztiok ahalegina egin behar dugula gure ingurunea zaindu eta hurrengoentzat mundu hobeago bat eraikitzeko. Hala erakusten dio alabari ere, egunerokotasunean. Munduko ardo honena ez da kasualitatez Arabako Errioxan egiten. Upategiko arduraduna den Kristinak ondo daki bere mahastiak osasuntsu egoteko lurrari jaten eman behar zaiola. Gure arbasoek ondo zekiten hori. Eta horrela transmititu zioten Gabiri bere aiton amonek. Hondakinak baliabide bihurtzen erakutsiz. Gero eta herritar gehiago daude kontzientziatuta konpostajea egiteko. Arabako Errioxako kuadrilarentzat apustu estrategikoa da. Eta dagoeneko hainbat konpostajekune zabaldu ditu eskualdeko herrietan. Gainera, herri batzuetan martxan dago organikoaren atez-ateko zerbitzua. Asteko egun batzuetan, herritarretan negozioek kuboa atean utzi, kuadrilako langileek jaso eta konpostajekunean kudeatzen da. Herritarrak ezin badu kuboa atera, noiz nahi eraman dezake konpostajekunera. Konpostaje sistema honen beste onuretako bat da, lanpostuak sortzen dituela. Eta lan merkatuan barneratzeko zailtasunak dituzten pertsonak ere kontratatzen dira. Konpostajearen praktika asko hasi da Arabako Errioxan, eta erreferente bihurtzen dabiltzen bakietan. Gainera abantailak begibistan daude. Konpostajea egitearen ondorioz, herritarrek ongarria jaso dezakete trukean. CO2ko isurpenak gutxitzen dira kamioien bidaiak saihestuz. Eta organikoa bereizteagatik errefusean, 76.000 euro inguru aurrezten dira urtero. Lurretik lurrera.